Bueno, kaixo kiroletik saio berri batetara, aurrekoan Javier Garridokin egon eta gero, ba, bueno, gaurkoan Estadio Galetik metro batzuk aldendu gara eta Santiago Tarra klubera etorri gara Nerea García Piraguistarekin izateko. Bueno, azken asteburu honetan Trasonan kabat modalitatean garaipena eskuratu zuen, urrezko domina eskuratu zuen Espainiako txapelketan eta kabi modalitatean zilarrezko domina eskuratu zuen. Guazen bere errekorridoa gehiago jakitera eta aurten markatuta dituen helburuen berri izatera. Zer moduz? Ondo, ondo. Irabazet izatoz? Bai, bai, lehenko astean Espainiako txapelketan, bai, lehenengo postua lortu nuen. Kontatu guzu pixka, Trasonan izan zen bai, Espainiako txapelketa? Bai, Asturiasen eta kaba bat 500 metrotan, eta gero kabian baita, Intxeda Mendez nire lekidarekin lortu genuen bigarren postua baita. Lehen esan diazu ez dela lehenengo garaipena lortzen duzuena urte honetan, ez da? Bai, martxoan bigarren postua lortu nuen, baina kaba bat 5.000 metrotan, Sevillan eta hori. Osea, que tope zabiltzate aurtengo denboraldiari begira. Bai, bai. Aurten, bueno, aurtengo helburua mundialerako plaza lortzea da eta bost aste barru izango du selektiboa. Noiz izango, non izango da aurten mundiala? Rumanian, Bitestin. Eta selektiboan ze proba egin behar dituzue, nola aurre ikusten dituzue selektibo hori? Ba, akabat 500 eta akabat 200 metrotan baita eta berduzio izango da, Galizian, eta lau lehenengoak ba, plaza eskuratuko dute. Eta hor, lau lehenengoen artean zure burua ikusten duzu? Bueno, hori da helburua eta horrek egingo du horretarako. Bueno, hau azkenengo egunetako albisteak izan ziren, baina goazen pixka atzera nola sartzen da Nerea piraguismoan? Ba, duela 7 urte hasi nintzen, eta guzten nuelako telebistan eta hori, eta asko gustatu zitzaian, probatu nuen kutsi batean udan, eta hortik aurrera. Ha, hemen Bidasoako itsasoan neguak oso hotzak izaten dira, ezta? Bai, bai, gogorrak izaten dira, uria, haizea, baina bueno. Ordu asko gimnasioan. Bai, da, bueno, baina uretan baita, dagoen egunarekin eta aurrera. Jendeak pentsatzen du askotan piraguismoa bakarrik besoen gauza dela, baina imaginatzen dut ariketa sakonak egiten dituzuela hor gimnasio barruan, ezta? Bai, bai. Ba, astean bitan edo hirutan egiten du gimnasio eta baita korrika edo, bueno, kore eta bai. Zenbat alditan entrenatzen duzu astean? Astean seitan eta uretara beti eta gero gimnasioa hirutan. Eta gero, klaro, zi imaginatzen dut, junior, bueno, juvenile izanik oraindik, ba, ikasketekin zaudetera nola konpaginatzen dituzu bi gauzak, bai, entrenamenduak eta ikasketak, sei egunetan entrenatzen baldin baduzu. Bai, ba, orain bigarren batxilergoan nago, eta, bueno, pues, dena antolakuntza da, eta antolatuz, eta denbora guztian, ba, leku libreak ateratzen, eta, bueno. Zu Santiago Tarrakeko arrobikoa zara, hemen, bueno, ohituta gaude azken urteetan, ba, bueno, palista oso onak ateratzen direla Santiago Tarretik, nola dago arrobia, nola ikusten duzu arrobia? Bai, bai, ba, etorkizuna oso potente dator, eta neskak batez ere, bueno, izan ditugu ba, Espainiako txapelketak, lortu dute urrezko medaiak Arauan, eka batean ebai eta bigarren, nugarren eta bosgarren postua lotu zuten, osea oso... Hori galdetu nahi nizun. Bueno, azken urteetan emakumezkoen kirola goraldian dago, bueno, ikusten ari gara, ez? Bai futbolean eta bai saskibaloian, bueno, azken aldian jende asko hurbildu dela emakumezkoen kirola ikustera, piraguismoan ere nabaritzen da? Bai, nabaritzen da, gero eta neska gehiago gaude, eta bai, oso polita. Santiago Tarrakeko arrobian ere neska gehiago bai.
hori albiste ona da. Bai. Beste ezer aipatzeko horik, denboraldi hontan, aipatu duzu selektiboan bost aste barru izango duzuela, zure helburua mundiala da? Bai, bai, mundiala da, eta hori, bueno, horretarako egingo dugu borroka. Aurretik mundial batean ibili zera? Bai, lehen urtean mundialerako plaza eskuratu nuen, eta kalo 5.000 metrotan gure nintzen, eta 8. postua lortu genuen. Eta urtean mundialean sartzen bazera, zure helburua zein da? Zein izango bueno, urtateke? Pues, helburua finalea sartzea da, eta handik ja, pues, gero eta aurren iristea. Bueno, ba, mi esker elkarrizketa atzeagatik, eta zorte hon bostazte barru, zorte hon eukiko dituzun txapelketetan, eta esan bezala, mi esker guri jasotzeagatik. Bueno, zuei, bai.